Bueno, bango barko listatu gobetu die. Orduan, hartzematia eta hiltzia da berdina. Kostadun gero jarri dute makina bat, organi jartzen da eta faten da aurrera, barrankara, arraia. Baina atzematia da berdina. Hemen jartu zena daban sonarrak. Sonar hori dire ja modernuak. Lehenko sonarra zuten 120 metro. Eta ban 1000 hartzen dute. Barko ondiluak, ban esango ditu barko bateko 30.000 kilo nebera. Lehen 15, atzematen daga ban arrai gehiago. Ez dakit aparatutik ezer, orduan itzen da denbora berdina o gutxiko. Lehen ioten ziren 21, itzazuan ea luzetan. Eta orain, 10 ja etortzen dira deskarga etxera. Baina gu bertan ibiltzen ginen orduan. Nik kanporrian salduketu dut baino gutxi. Beti, guk ehal motza beti hemen saltzen nioken. Kagaluxia lau deskargatikan 3 hemen. Nik ezautitut 3 behintak. Lehenengo hemen zahon naura, gero bestien zutena, itzazo ingurukoa, eta gero azkeneko angura. Eta, karo, entzuten hemengo biharrena, hau behintat zaharra, eta galditu zen, tikila. Eta uraren zenbaitan betetzen da, tortzen dienean barko denak, bateko gehi, beste 200.000 kilo, urare betetzen da ondo. Hoi, segun arraia zelekutan dagon. Sol urrun bada herritikan, pues, hango herri bat inguruen saltzen dira, eta hemen bada hurbilago honea. Ordu asko dia handik honera etortzeko. Oan, pues, 30 ordu mendikan. Oan, gaur. Atzo igual, 20, o 15, herritikan, Lehorretikan gutxillo. Pero, claro, lehorretikan zuzenian. Hemen San Pedrotan intzuten azkeneko deskarga, toan gaur etorri da bat. Baina, excepcionalmente, hemen etorko dio berriz hiltzea Santiago Unian, jaia dalako. Arraia zango da. Hombre, eta gelditzen dena, pues, gehiago ordainduko diote, noski. Ez da gauz bera, 40 lagun egotia arrantzan, o 2 lagun egotia. Nik uste ez dakit, ze gertatuko den.